arriskua zegoela, zergaitik animalien patogenoak, animaliek gaixotzen dituzten bakteriak, virusak eta bar, eta gizakienak oso gertu egon dielako. Hori da. Eta esaten egon zarete, zoonosi horiek gerta daitezkela, pasatu ez da, espezie batetik bestera, eta horrekin kontu zibili behar dela, horren erantzule noski, biodibertsitatea gero eta deuseztuago dagoela, eta bar, ingurumenarekin lotu behar dugu guztia be bai. Bai. Hor, aspaldi, 19. mendean ja sortu zuten kontzeptu bat izena du One Health, esaten dut inglesez entzute balma du norbaitek, horrela erabiltzen delako, baina osasun bakarra esan nahi du. Eta osasun bakarra horretan, sartzen da alde batetik ingurumenaren osasuna edo zaintza, animaliena eta gizakiona. Hirurak nola elkarlotuta dauden, hirurak zaindu behar dira, gure osasuna zaintzeko. Azken finean, ingurumenak eta naturak egiten du, orekan baldin badaude, animaliak eta landareak, ekosistemak, baldin badaude osasuntsu eta orekan, autoerregulatu egiten dira eta beren burua zaintzen dute eta zailtasuna jartzen dizkiote, hesiak jartzen dizkiete patogenoei, bakterioi eta virusei iristeko gugana. Guztia oreka horren barruan dijoalako erregulatzen. Baina oreka puskatzen dugu, adibidez nola, edozein hemen bertan gertatzen da, aztegietan elkartzen baditugu animaliak egoera oso txarrean bizi direnak, begibistakoa da, gaixotzen badira elkarren artean gaitza zabaltzeko askoz arrisko handiagoa izango dutela, eta haien gandik oso gertu dauden zaintzaileak, aztegiko langileak eta ez badira ez da ere higiene eta osasun egoera honean bizi, desnutrizioan eta bizi baldin badira, batzuen eta besteen arteko patogenoak gurutzatu daitezke eta jauziak gertatu daitezke. Hori eskala handian eta maila globalera emate baldin badugu, etengabe ari gara oreka hori puskatzen. Adibidez, plantazioetan ari gara iristen, ibaietara eta han sekula pertsonarik ez dana bizi. Zergatik ez ziren bizi? Eltsuak zeudelako, eltsu horiek zertzeukaten, malaria eta beste gaixotasun batzuk transmititzeko ahalmena. Baina gizakia iritsi egiten da orain, leku horietara. Eta han ehizatzen du, animalia horiek eramaten dituzte merkatura, eta momentu batean ja, 24 ordutan munduaren beste puntan daude. Baina osasun bakarraren ideia hori, zoonosiak saiesteko prebentzio neurri eraginkorrena izango litzateke ingurugiroa zaintzea, ingurugiro zaindu baten animalien patologiak ere hobeto zainduta egongo liratekelako, ez dira gizakietara pasatzen, honek ikuspegi aldaketa bat eskatzen du. Gizakion osasuna, animalien eta ingurugiroaren osasunarekin batera doala. Hori da. Eta ia horrela, geurekoiak izan da, hobeto ulertzen dugunez, gure burua babesteko, horregatik bakarria interesatuko litzaiguke zaintzea ingurumena eta animaliak. Elisa Pérez, nola du? Ramirez, albaitaria da, eta Eluiar aldizkarian... Erakutsiko dugu, Eluiar aldizkariko erreportajea dalako, COVID-19 jatorriaz, Saguzarraz arago oso gomendagarria. Claro, Saguzarraz arago, hori da. Horretarako hitz egin duen, Saguzarrak aipatzen baldin baditugu, hemen Euskal Herrian Joserra Aiartzarekin hitz egin behar da, hartaki, gehiena, zalantzari gabe, eta Elisa Pérez da, Espainiako animalien osasuneko, osasun publikoko, animalien osasun publikoko elkarteko kide, ikertzailea da, eta albaitari birologoa. Eta arke oso garbi esaten du, arena da esaldia txertorik onena da ingurumena zaintzea. Eta esaten zian, albaitariok oso argi izan dugu beti animaliak zaindu behar ditugula eta animalien osasuna gure burua babesteko logikoa da. Azkenean, elikagaiak ere, askotan, esnea bera ez, bruzelosia transmititzen du. Haragia ere, trikinosiarekin, gogoratuko da bat baino gehiago, txerrietatik eta basurdeetatik eta etortzen den gaixotasun larri bada. Guk pairatzen ditugun gaixotasunen 3/4 animalietatik datoz. Eta orduan esaten zian, albaitariok hori badakigu eta horretan egiten dugulan, duela aspalditik eta gure ikuspegia beti da prebentzioa. Eta badakigu prebentzioan inbertitzen dugun guztia, gero aurrezten dugula botiketan eta zor daitezkeen
gaitzak kontrolatzen. Gustatu zait, Ana, reportajien gauzasko, esaten zabiltzena mehatxua nondik etor zitekeen, hor beldur batzuk egon ziren hegazti gripe hori, txerrietatik zetorren gripe hori bebai, hor geratu zienak, eta orain, ustez, animalia batetik, gizakietara pasatu den, patologia bat izan da, baina saguzarra esaten du, ez dela saguzarra izango, hor egon behar dela beste espezieren bat tartien. Bai, hori hasieratik gertatu zen. Kontua da, egin zutenean azterketa... Oso zabalduta da, bolako saguzarretatik etorri da. Bai, eta oso litekena da jatorriz, han egotea. Baina kontua da, hori datorrela azterketa genetikoa egin zutenean, virusarena, SARS-CoV-2 virusarena, eta aurrez, jartza tarteko, horrelako zoologoek egindako azterketa genetikoen gati, jazeba bazeukaten, katalogo moduko bat, xaguxarrek zenolako virus izaten dituzten, da horien artean koronavirusak. Koronavirus asko izaten dituztelako xaguxarrek. Eta ikusi zuten SARS-CoV-2 honen ahaide gertukoena, oso antzekoa zela, ferra xaguxarretan dagoen beste koronavirus batena. Baina, xaguxarretatikan eta gure bitartera iristeko dauden aldaketa eta mutazio horietarako beste animalia bat behar dute eta oraindik argitzeko daukate zein den. Gertaliteke inoiz ez jakitea. Kontua da, aurreko koronavirus mehatxu izan zirela baita ere ez, mehatxun gelditu zirela, baina pandemia izateko arriskua izan zuten horiek, SARS-aren kasuan tartean zibeta bat egon zen, xaguxarretatik eta gizakietara iritsi bitartean zibetak dira animalia basatiak, baina azten dituzte aztegietan jatekore bai. Eta, izan zen itxuraz, horrelako aztegiren baten gertatutakoa, lehen esan dakoagatik ez, hor pilatzen direlako animaliak, egoten dira oso egoera kaskarrean, haiekin lan egiten duten langileak ere, ez daude kondizio honenetan, oso leku pobriak izaten dira, eta hor izan zen hori, eta bestean dromedario bat, merzen kasuan. Eta orain ez dakigu, baina seguru asko egon daitezke horrelako aztegi batzuk tartean. Gero gustatu zait, animalia oso sozialak dira, saguzarra? Bai. Taldean doaz, orduan, klaro, gaixotasunek euren artien, baina metabolismo oso azkarra dute eta immunidadea oso azkar lortzen dute, orduan esaten zabiltzena, fokuei jarrita izan dutele zientzialariek, etor zitekela animalietatik patologiaren bat gizakietara, oso aztertuta dagoen espezie bata, 1.000 piku saguzar espezie detektatuta dituzte, jarraitzen den animalia bata. Bai, egunen baten aiertza gonbidatu behar dezu eta kontatuko ditzen, gaina oso modu apasionat, bizi egiten du hau ez, eta hoxe kontatzen du oso animalia interesgarriak dira, eta guretzat ere adibidez, immunitatearen aipatu dezuna, hor pista asko ematia dauzkate, guk ere, gure immunitatea nola hobetu eta tratamentuetan eta ze estrategia jarraitu, baina ez bakarrik hori. Gainea oso bizi luzera handia daukate bizidia ikaragarriain animalia txikiak izateko urte pila bat bizidia. 25 urte eta horrela, 3 gramo pixatzen ditun animalia txiki batek. 1.200 piko direnez, egia esan daneti daude 3 gramotakoak eta daude kiloak eta kiloak pixatzen dutenak. Baina hori, hainbeste urte bizitzearen sekretua ere, izan daiteke baliagarria medikuntzan eta aplikatzeko, edo gutxienez ezagutzeko bizitzaren sekretua. Neumonia arraro honen, koronavirus honen, gizakiok izan dugun koronavirus honen, aztarnarik alare ez da aurkitu. Saguzarretan, horraitik esan da, beste nondik iritzia zela. Laborategitik ies egin duela ere, hipotesi hori hor dago, egia esan ezin da baztertu, ez da hipotesi bat momentuz baztertu daitekena, oraindik ez dagoelako evidentziarik batarteko animalia baten bitartez izan zen, naiz eta horrek izan pixo handiena, baina laborategietik ies egin duenaren hipotesia, oraindik ikertzen ari dira, badagoelakoan Wuhanen, virus arriskutsuak, patogeno arriskutsuak eta gordetzen dituen laborategi bat.